denok dakigun bezala, alkatesak egin duena da, hau provisionala dela, hartu duen erabakia provisionala dela, eta guk behin betikoa izatea nahi dugu. Nahi dugu plaza zegoen egoerara itzultzea, eta ez egitea, ez parkina, ez inongo aldaketarik zegoen modura, agian hobetu behar baldin bada hobetzea, baina gehiagorik ez. Eta gaur, dirudienez, mozio bat aurkeztu dute hiru taldek, edo beste batek aurkeztu du beste mozio bat, eta guk aldarrikatzen dugunaren aldekoa da mozio hori, eta onartzearen alde gaude hemen konzentrazio honetan. Erantzun zuzenik ez dugu jaso egin, ba alkatesak komunikabidei bai esan die parte hartze prozesuan gaudela edo izan nahi duela, baina guk horren inguruan ez dakigu ezer. Harreman zuzenak gurekin ez dute izan, beraiek orain arte beti esan dute, beraien alde edo beraiekin ados dauden pertsonekin edo taldeekin adostasun bat lortu nahi dutela, baina bueno, argi dago horren hori aldatzearekin ez gaudela ados eta gurekin harremanetan ez dira izan. Bueno, errespetatzen baldin bada Iruñeko gehiengoak, pues geldi arazi egin behar dela dena eta parte hartze prozesu bat zabaldu behar dela eta hori egitearen alde, pues ados gaude. Chapito.